maitasun historia zoragarri bada, neska aberats bat, eta mutil pobre bat, oso oso guapoa. Ondora ezina omen zen itzelezko barku batean. Dantzan egingo dute, eta mutilak txistoa botatzen irakatsiko dio. Eta barkuaren aurrekaldean heldu egingo du, egan egongo Valeria bezala, besoak zabalduaz, ikaragarri erromantikoa. Orduan neska, lore sorta mordotsuak jasotzen ariko da. Ez dakin norden, baina norbete bidaltzen dizkio. Konturatuko da mutila oso intentsua dela, kanibal bat alegia. Eta neska izututa dago. Morroiak maskara beldurgarri bat darama. Eta bat, eguzkitako betorrekoekin. Eta guai trusian koktelak edaten ditu. Baina neskaren maitasuna mutil guapo eta pobrearekiko aingarbia zen, ematen zuen ezerketziela kalterik egingo. Hala ere, azkenean banandu egingo dira. Morroiak, gauza arraro pila egingo ditu. Pinpon jokalari profesional egingo da. Eta papatian korrika. Hiru urte, bi hilabete, 14 egun eta 16 ordu korrikan. Neskarekin maiteminduta dago oraindik, baina... Neska taberna batean lanean ari da, eta boxelari profesionala bihurtu nahi du. Beraz, gizon ipurtarra bati laguntzeko eskatuko dio, eta honek ezetz esango dio. Mendeko guztiz, likrazko jantziari da jantziko du, eta jende mordoa akabatzen hasiko da, samurai ezpata batekin. Sekulako sarraski egingo du. Bitartean, mutilak zientzialari ero bat ezagotuko du, eta etorkizunera bueltako da. Iraganera denbora makina batekin. Eta badoa... Sekula ondoratu beharretzen barku hartara bueltan eta... Zer gertatuko da? Marrazto erraldoi batek barkua suntxituko du! Ontzia ondoratzen ari da. Eta mutila... Eta mutilak neskari begiratuko dio. Bere begi urdin eta edurre eriekin eta... Zure aita naiz. Esango dio. Bai, gauza, tristea. Ez usteko bukaera. Nor pentsatuko zuen?